Barakaldo kurrundu, honek gehiago piztuko du jendea noski. Eta ara nola atera duen baloia, zein da Larruzea. Larruzea izan. Baloi luzea orain, Negredorentzat aukera, ez dago jokoz kanpo, ez? Arean sartuko da Toño Ramirez eta Barrura. Barrura berdinketa sartu du Barakaldo, 76. minutuan. Ez dakit, atzelariak geratu egin dira, hutsa handia egin dute, baina jokoz kanpo ez baldin badago. Hemen esaten dute batzuek jokoz kanpo zegoela, errepikapenean ikusiko dugu. Dena den Joanen, Arestian esan diguzu, kasuk ere bai Xabi, ez duela ikusi, Marrazainak ondo ikusi du Izmendik eskuarekin ikutu duela. Begira, baloi luzea, errepikapen horretan ez dugu ikusi. Eta oso ondo bukatu du Negredok. Abantai guztia zuen atezainaren aurrean, utxe egin dute atzean, baina zuzenean behintzat jokoz kanpo zegoela iruditu zaigu, abantai handia zuelako. Eta kasu honetan Marrazainak ez du ezer adirazi, orain epailea aulkira dijoa,